dinosaurroak bezain beldurgarriak, baina haiek baino asko zindartsuak gara. Amak zaintzen gaitu guztio, baina aita da talde osoa zarduratzen dena. Eta horiek dira nire anaiarrebak. Bai, badakit, haze gauzak akatsu bat. Ez da erraza txikiena izatea honelako leku handi batean, baina azkenean, minazia eta gure mundua aldatu egin zen. Bizireko berri bat bilatu behar izan genuenean. Lehenengo mailakoek gonbidatu zaituztegion egindako lana erakusteko. Batetik denboraren bakidea sortu genuen gurasoen laguntzarekin. Eta bestetik dinosaurroei buruzko maketa bat egin genuen etxetik ekarritako gauzekin. La gustukoa duzu. Gracias, tienes la palabra. Argazkiak aditu nola eraiki genuen ikusteko begiratu ardenera. Guazen gu ere fosilen bila. Hemen arrautzak anez burbila. Fosilaku, dinosauroila. Haien artean, Ceratosa eta Eprodoctusa aurki ditzakegu. Eta beste batzu ziren arabi janeak. Txikiak eta ikusten, tamaina txikiak eta Aiatzean, dinosauresa benetan memoria omezen. Nola dakigu existitu zirela dinosaurioak? Fosilak eta izurrak dituzketan agertu ziren begiratu arberera. Zientzialariek dioteneen meteoritoetan batetik desagertu ziren. Lehen zakiak agertu hauek. Eta ez ahaztu, zientzialari batzuek esaten duten sumendiek batik desagertu ziren. Bai duela 100 milioi urte zen oso. Errezan izan behar, lur planeta bizitzea. Hori horiek bizten jarri gara, bento amazinak estibatzen zaten bazketik Dinosauroiak
erakusteko. Alde batetik, denbora ematen dugun honek, gurasoen laguntza leku. Denbora atzera egiten duen joa. Antena oia. Almaskia gaitu non egiten oseko begiako Dinosauroiak dira nostrizera urtetan atzera. Fosilak Dinosauroiak dira nostrizera urtetan atzera. Triceratopsa eta